Da 같이 ongi vestigiu, ongi eginak, irauten dute nola. Right, tira más, hay que encajar en el otro. Baja, baja ahora.
เ
Oromozarrak, Gaztakarrak, bisitariak, agur denei, ongietorri, gaurko egun eta ospakizun berezi honetara. Gaurko egunarekin, Oromozek bere eguko pilotalekua eskatatuko baitu, eta horrekin bai, bere eguko pilotalekua Gaztakarrak erosi dudatuz. Beraz, ospakizuna itzatuko egin da. Eskermina, Borbatean albertzea, frontogunen, pilotalekunen berrikuntzan parte hartu izan duzu ere, Nafarroari bakoen dirpagutzen eta nola ez, herritarrei, egoten auzonagarekatik, inguruzko eta bazterra. Aldiberan, ospakizuna dago, herri kantailu berriak eta txiki, bezekuzikan lanean ditu ere, langile, eta horiek horreta, deus gehiago ez, gozatu ezazue barbugunaz, altxik ezazue buruan barbugunaz, eta gozatu ezazue latu barbugunaz, eta orai bertso saioa. Eskermena eta izan. Lehendabiziko bihotz bihotzez, denei ongi etorria, frontoi bat izaten baita, pilotaren oinarria. Frontoi hau ez da gaurko frontoia, baizik margotu berria, horregatik ekarri dute, estelari zugarria, lau txapeldun haundi horien artean, da ikerri ribarria. Ikasle horien urteko bestan, eta hainbat zeremoni, erraldoiaka, herriko dantzak, musika eta harmoni. Bertso batzuen kantatu nahian, onartu bildua naiz nire, hori da gehiago zorbait diogu, orolo zen fronton honi, fronton hontatik sortu baitziren, Otxando eta Mikel Goni. Segundo anaian jarri omentzu, lehen harri borobila, eta ondoren hasi omentzen, pilotari batzuk bila. Hainbat urtetan hemen pasada, pilotari izan bila, orain lanean hemen ari da, gure herriko kuadrilla, egin dezuten lanarengatik, guzieri esker mila. Frontoi ederra ikusten dugu, astero urez betea, ez du pilota ireki nahian, etorkizunan atea. Denen gainetik eskertzen dugu, beloren borondatea, ez da erreza hainbat umeren irakasle izatea, merezi duta egin dezala